Bideo honetan Ezbaika bloga aurkeztu nahi dizuegu. Ezbaika bloga Udalekin intranetaren bihotza da. Bertan, zure proposamenak, kezkak, galderak, iradokizunak egiteko aukera duzu. Horretaz gain, besteen albisteei iruzkinak egiteko ere bai. Albiste bat gehitu nahi baduzu, albiste berria gehitu. Lauki luzean klikatu besterik ez duzu. Hor, formulario bat agertuko zaizu, eta formulario horretan albistearen izenburua, albistearen deskribapena, eta testuaren gorputza edo albistea bera luze jorratzeko aukera izango duzu. Gainera, albiste horri irudiak gehitzeko edo loturak, kanpo loturak egiteko ere. Honetarako, aukeratzen duzun hitzaren gainean aukeratu xaguarekin eta lotura egitea besterik ez duzu izango. Lotura egin eta bukaeran gorde. OK. Erabili. Berago, albiste horri irudi bat txertatzeko aukera izango duzu. Irudi oina ipini. Baldin eta zure albistearen gaiarekin lotutako hitzen bat aurkitzen baduzu kategorietan, etiketetan agertuko da ondoren. Aukeratu gainean klikatuta, eta besterik gabe albistea gorde. Albistea artxibo batez lagundu nahi baldin baduzu, lehendabizi artxiboa klikatu beharko duzu. Artxibo berria gehitzeko, klikatu dagokion lauki luzean, eta artxibo bat txertatzeko aukera izango duzu formulario bat betez horretarako. Izenburua jarri, deskribapena, eta zure ordenagailutik artxiboa arakatu eta gorde. Ondoren, berriro Ezbaikara joan, eta albistea igo. Horretarako, albiste berria gehitu aurkeztu dizuegunean, aipatutako bide berdina jorratu beharkoa. Izenburua ipini albisteari, deskribapen labur bat, eta testuaren gorputzean sartutako artxiboa gehituko dugu. Horretarako hitza aukeratu eta katebegia klikatu, barne lotura gehitzeko. Behin onuntza iritsita, ezkerreko zutabean, 5. lerroan artxiboak karpeta ikusiko duzu. Bertan klikatu eta erdiko zutabean, goian zure artxiboa, atxiki duzun artxiboa agertuko da. Borobilaren gainean klikatu eta OK eman. Ondoren, aurrez aipatu dugun bidea jarraitu. Irudi bat sartu, kategoria bat aukeratu eta albistea gorde. Bukatzeko, Ezbaikan albisteak sartu, iruzkinak egin eta artxiboak txertatzeaz gain, besteen azken iruzkinak, azken erantzunak ikusiko dituzu eskubiko zutabean. Lehenik eta ondoren etiketak. Besterik gabe hausen da Ezbaika atalaren erabilera. Mila esker zure arretagatik.